Datorren abenduaren 3an ospatuko da Euskararen nazioarteko eguna. Kultura eta tradizioz jositako arratsaldea antolatu du udalak Alasipo Musika Eskolaren eskutik. Euskararen eguna dela eta sustatu den ikuskizunak Barakaldoko antzokia izango du agertoki eta Mikel Laboa berriz protagonista. Euskararen kalera ateratzen ahalegintzen ari gara eta horregatik animatu nahi ditugu barakaldar guztiak abenduaren 3ko ikuskizun horretan parte hartzera, kantatzera, barre egitera, hau da, euskaraz disfrutatzera. Euskararen eguna ospatzeko antolatutako 3. ikuskizunaren arduraduna Alasipo da. Martxan baten lehen notak izeneko ikuskizuna da eta Barakaldoko euskaltzaleek prestatu dute hainbat arte disiplina uztartuz. Musika, dantza, poesia, hirikultura, bideo emanaldia, antzerkia, guztia Mikel Laboaren zoari begira. Ikuskizuna doan da eta 8etan hasiko da Barakaldo antzokian. Gonbidapenak antzokiko lehiatilan jaso behar dira eta pertsona bakoitzak ez du 4 gonbidapen baino gehiago hartzerik izango. Ikuskizunaren aurretik 2 topaketa egingo dira kalean, kantuan aritzeko. Zehazki, 7etan Alasipo Babes Batzak Zabaia kalean kantatuko du eta 7:30 berriz Barakaldo antzokiaren atean, sarreran. Beraz, herritarrak parte hartzera animatu nahi ditugu, aitzakia ederra izango baita hirian euskaraldiari amaiera emateko. Nereak esan bezala, Euskararen Ondariak proiektuko 3. ekarpena izango dugu honako hau, martxa baten lehen notak, Mikel Laboari omenaldi xume bat eginda izan diogu barakaldar guztiok, eta urtero bezala, Barakaldoko dantza taldeek parte hartuko dute bertan, Ibarrakaldu dantza taldea, Erreka Hortu eta Laguntasuna, eta aurten laguntza berezia izango dugu ere Oholtza gainean, adibidez Patxi Laborda eta Damaris Garzia dantzariak izango ditugu, gero antzerkia ere bertan ikusgarrikuko dugunez, Sandra Fernández Agirre eta Aritza Rodríguez Lagunak izango ditugu gurekin, eta urtero bezala Aritz Garzia diseinatzailea, Olas Sánchez idazlea, Alfas Estudioko lagunak, jende asko bilduko gara taula gainean barakaldar guztiak euskaraldiaren alde egiteko prest. Bestalde, aurten berrikuntza moduan, Sasiburu elkarteak sari berezi bat emango dio barakaldar berezi bati, hori oraingoz ez dugu ezer esango, ez dugu ezer aipatuko, aurrerapenik ez, horregatik animatu nahi zaituztegu bertaratzen, hartu zuen gonbidapena eta ikusiko duzue Sasiburu sari hori nonetzako izango den. Kantu sortu naiz eta kantuz nahi bizi. Kantu zigortzen ditut nik penak iezi. Kantuz izen dudana zerbait irabazi. Kantuz postura ditut guztiak iretzi. Kantuz ez